Bideo honetan, tresna digitalei buruz hitz egingo dugu eta horretarako Ditcom markoan oinarritutako sailkapen bat egingo dugu. Horretarako aurkezpentxo bat prestatu dut eta horretan oinarrituko naiz azalpenak emateko. Ikusten duzuen moduan, infografia honetan hezkuntzarako tresna digitalen sailkapena egin dugu Ditcom markoaren hiru alor edo eremuen arabera. Badakigu Ditcom markoak 5 eremu dituela, baina behintzat tresnen inguruko lanketa egiteko horietako 3 hautatu ditugu. Lehenengoa informazio eta informazio alfabetatzea, izango litzake informazioa gordetzeko, antolatzeko, argitaratzeko, errekuperatzeko, edatzeko, ahalmena ematen duzuen tresnak ongo lirateke alor honetan. Bigarren alorra da komunikazioa eta kolaborazioa, eta hemen sartuko lirateke sare soziala, komunitate virtualak sortzeko tresnak, eta egindakoa partekatzeko aukera eskaintzen duzuen tresnak. Hirugarrena izango litzake eduki digitalak sortzea, agian hau ezagunena edo izan daiteke, eta hauek die objektu digitalak edo material multimedia sortzeko aukera eskaintzen dituzten tresnak. Orduan, pixkat hobeto ulertzeko sailkapena eta batez ere erreferentzia batzuk izateko, erreferentzia gutxi batzuk, bideoa laburtxoa delako, baina erabilgarriak izango dienak, alor bakoitzetik 3 tresna landuko ditugu edo 3 tresnen inguruko erreferentziak emango dizkizuet. Orduen, lehenengo alorrean, hau da, informazio eta informazio alfabetatzean, pixkat oso ezaguna dana eta erreferentzia handiena dana Google Drive da. Google Drive tresna, Google paketearen edo G Suiteen tresnetako bat da, eta biltegi bada, biltegiratzeko leku bada, bertan gure dokumentu guztiak gorde ditzakegu, partekatu ditzakegu, aukera desberdinak eskaintzen ditu, baita sortzeko be, baina, printzipioz guk, emango dutzagun ikuspegia edo izango da gauzak gordetzeko. Orduan, Googleko kontu bat izan ezkero, espazio jakin badaukagu, gaur egun uste diela 15 giga, eta eskolako kontuetan, hezkuntzako kontuetan, amaigabea da. Orduan, hor gorde ditzakegu nahi ditugun gauza guztiak, eta edozein formatutan, eta partekatzeko aukera eta edozein ordenagailutik deskargatzeko aukera eskaintzen du. Orduan, logeatuta edozein lekutatik, gauzak berreskuratzeko edo partekatzeko edo ikusteko aukera izango genuke. Bigarren tresna izango litzake Digo, eta Digo da markatzaile soziala, markazio soziala bideratzeko tresna bat. Orduan, markazio soziala zer da? Markazioa ulertzeko pentsatu behar dugu gure nabigatzailean erabiltzen dugun favoritos edo gustokoen atal horretan, ez? Orduan, guk normalean hor estekak gordetzen joaten gare, eta hasta hor gelditzen die, lokalean. Digo moduko tresna batek zer ahalbidetzen duzku. Ahalbidetzen duzku gure kontuan logeatuta leku digital batean, sarean, gure favorito edo erreferentzia horiek gordetzea. Orduan, edozein lekutatik, hau da, ni ordenagailu batean zerbait gordetzen badut, beste ordenagailu batera noa eta ez daukat, ez? Baina egiten badot Digo horrekin, edozein lekutatik ikus dezaket. Eta horrez gain, ematen du aukera partekatzeko. Hau da, guk egin dezakegu talde bat, eta talde horretan esteka guztiak partekatu. Orduan, interesatzen bazego mintegika egitea, edo departamentuka, edo mailaka, edo zikloka, edo antolatzen badugu gure klaustroa, egin dezakegu esteka guztiak bildu leku berean. Eta horrela guztio daukagu guztion berri. Hori bigarrena. Eta hirugarrena izango litzake Feedly, eta Feedly da, erromantikoentzat, gogoratzen baduzue Google Reader, zan pixkat RSS jarioen bitartez, hau da, informazioa jasotzeko, protokolo baten bitartez, informazioa geure ganatzea. Hau da, ni joan beharrean blogez blog, edo webunez webune begiratzen ze berri dauden, edo ze informazio jarri duten, edo dana alakoa, Feedlyk egiten dutena da,
webgune desberdinetako, iturri desberdinetako informazioa niri helarazi. Orduan da zentralita bat izango balitz bezala eta oso ondo dago denbora aurrezteko, ez ibiltzeko alde batetik bestera, ez? Orduan, 3 tresna horiek, noski daude beste mila eta mila tresna honen inguruan, baina izango lirateke pixkat erreferentzia informazio eta informazio alfabetatzearen eremuan, bai? Aurrera jarraitzen badugu, dauzkagu komunikazioa eta kolaborazioa sustatzen dituzten tresnak. Eta hemen, niretzat pixkat erregia izango litzaken tresna da Twitter, nik uste danok ezagutzen dugula, eta azkenean sare sozial oso erabilgarri bada, horizontala da, hau da, komunikazioa ez da jerarkikoa, ez da inor bestea baino gehiago, jarraitzea nahiko libre da, eta kontatzea bai, kakotxen artean, eta orduan partekatzeko aukera kristonak ematen ditu, eta jendea jarraitzeko aukera eskaintzen du, eta pixka jendea ezagutzeko aukera, nik deitzen dutzat nire klaustro virtuala, ez? Azkenean, hor galderak botatzen ditut, informazioa konpartitzen dut, informatu egitenaz, gauza pila bat, ez? Baina azkenean hor beretako balioa da, komunikatzeko tresna oso garrantzitsua dela, eta kolaboraziorako aukerak eskaintzen dituela, ez? Bestalde batetik daukagu blogak egiteko tresna da, Googleena da, oso erraza da erabiltzen, eta azkenean, gure espazioa blog edo webgune bat sortzeko aukera eskaintzen dozku, eta gero, gure ekarpenak kronologikoki antolatzen ditu, ez? Ekarpenetan sar daitezke dokumentuak, estekak, irudiak, danatariko material multimedia, ez? Orduan, komunikatzeko oso tresna potentea da, eta gero iruzkinak egin daitezke, orduan iruzkinekin, edonor komenta dezake guk egindako lana. Eta komunikazioa eta kolaborazio sustatzeko tresnare izan daiteke. Eta alor honetan, azkenengoa izango litzake Skype, nik uste dut nahiko ezaguna dela, oso ezaguna ez esatearren, eta bideo deiak egiteko aukera eskaintzen dago. Honekin batera, nik uste dut historia asko daukon tresna bada, eta ez dauko, misterio handirik, da, deiak aurrez aurre egin beharrean, bilerak eta olakoak aurrez aurre egin beharrean, deitu egiten dozu eta elkarrikus dezakegu, ez? Orduan, hemen ere badago Googleen beste tresna bat, nahiko ezaguna, Hangout, baina, tira, nik uste dut Skype dela erreferentziarik handiena, ez? Eta hori, bigarren alor honi dagokizunez. Eta hirugarren alorra pixkat, esan ginen, ez? Beste bideoetan. Kompetentzia digitalaren barruan edukiak sortzea pixkat da, ez dakit izarra, ez? Orduan, hemen daude tresna pila bat. Besteetan ere bai, baina hemen daude, kostatu egiten zaigu batzuk referentzia batzuk aukeratzea. Baina, batzuk aukeratzearen 3 hauek ekarri dutzu edaz. Orduan, lehenengo Geniali ekarri dut. Geniali da oso tresna zabala, nolabait esateko, erabilera pila bat eman aldotzau, baina, berez da aurkezpen interaktiboak sortzeko tresna bat. Orduan, oso ondo dago, aurkezpen interaktibo barruan sor ditzakegu jokuak, sor ditzakegu denbora lerroak, sor ditzakegu aurkezpen, bideo moduko aurkezpenak, gauza pila bat sortu daitezke Genialin, ez? Orduan, oso tresna erabilgarria da, eta behin hori erabiltzen jakin da, gauza pila bat egin daitezke, ez? Gero daukagu Educaplay da, jokoak edo jolasak, hobeto esan da, sortzeko tresna bat, eta izango litzake, adibidez, hitz gurutzatuak, letrasopak, bideoekin galderak egiteko, jarduerak edo, testak, aukera pila bat eskaintzen ditu, edukiak berpasatzeko adibidez, ez? Beste erabilera batzen artean. Baina, oso ondo dago, eta sortutako edukia jar daiteke Moodle plataforma batean, edo partekatu Twitter bidez, edo blog batean, edo, beste bat lekutan, ez? Eta azkenengoa, gure izan dugu bebai ekartzea bideoaren inguruko tresna erraz bat, eta hor daukogu Adobe Spark. Adobe Spark oso bideo edizio simplea eskaintzen dozku, tresna honek, Adobe Sparkek, eta oso ondo dago. Azkenean, simpletasunak askotan gauzak, argiago egiten laguntzen dozku, eta denbora horrezten laguntzen dozku. Agian ezin die egin marabilak, baina nik uste dut nahiko tresna,
potentea dela eta zuko atal jakona, ez? Audioa garbitzeko aukera eskaintzen dau eta bueno, oso erabilgarria izan daiteke hezkuntzan hainbat mailatan, ez bakarrik bekoetan, Orduan, hauek izan die pixkat erreferentziak, Google Drive, Digo, Feedly, informazio eta informazio alfabetatzearen alorrelako, Twitter, Blogger eta Skype komunikazioa eta kolaborazioa sustatzeko, eta eduki digitala sortzeko Genially, Educaplay eta Adobe Spark. Esan bezala, tresnak amaigabeak diela esan leike, horrek ez dago esan nahi danak ezagutu behar ditugula. Azken finean, honekin hartu behar dugu lasai, eta pentsa behar dugu, guri erabilgarri zen suertate jakun tresna horiekin konpon gaitezkela. Gero agian beste lankide batek edo lagun batek esan diezaguke, bakizu tresna hau badago edo ez dago edo hau horrela erabili daiteke edo ez. Baina ez euki zentzazioa, danak ezagutu behar ditugu, ezinezkoa da. Onarte bideo hau eta espero dut baliagarri izatea. Venga, gero arte!